momentu batzuk bizitzan behin baino ez dira gertatzen. Eta abuztu honetan, fenomeno natural benetan paregabe bat ikusiko dugu. Eguzki eklipse osoa. Hainbat minutuz, ilargia lurraren eta eguzkiaren artean sartuko da eta bere itzala proiektatuko du gure planetaren gainean. Eguna gau bilakatuko da eta gure zorionerako gure lurraldeko toki askotatik ikusi ahalko dugu. Lehen aldiz 1912tik. Jende asko elkarrekin toki berera begira. Gauza gutxirik dute hori lortzeko gaitasuna. Hori dela da, aukera bikaina izango da elkarrekin bizitzeko eta gozatzeko. Elkartuko gara ikusteko? Momentu ederra partekatuko dugu. EITB transformazioa.